Manifestazio nazional berri bat deitzen dugu, kalera aterako gara, ekainaren 21 eta mobilizatuko gara privatizazio honen kontra, mobilizatuko gara privatizazio honen atzean dagoen politikaren kontra, eta mobilizatuko gara uste dugulako prozesu hau gelditu daitekela, gelditu behar dela, eta euskal langileentzat hoberena hau gelditzea dela. Mobilizazioa antolatzeko arrazoi asko ditugu, nik bi azpimarratuko nituzke. Bat da, deialdi honen atzean gauden eragileak ziurtatu nahi degula herriak parte hartzen duela eztabaida honetan. Hau da, instituzioek lapurtu diguten aukera, botere ekonomikoak ukatu egiten digun eskubide hori, gure ekimenez ziurtatu nahi diogu herriari. Ez da egia operazio finantziero utz baten aurrean gaudela. Hitz egiten ari dira, gure aurrezkiekin zer egin behar den, gure aurrezkiekin zer gertatuko den, eta aurrezki horiek noren mesedetan gestionatu behar diren. Hori erabaki politiko itzela da. Erabaki politiko horrean atzean guk sekulako interesak ditugu. Eta gu ez gaude prest erabaki horretan ez parte hartzeko, gu ez gaude prest erabaki hori botere ekonomikoak bere kabuz hartzeko klase politikoak edo gobernuek horrela utzi dietelako. Beraz, manifestazioaren lehenengo arrazoia hori, parte hartzea. Gure iritzia zein den, gure hitza zein den argi eta garbi egitea. Eta bigarrena, ondo esan duen bezala, gu manifestazio honekin esan nahi dugu prozesu hau gelditu nahi dugula. Eta pentsatzen dugu, gure aurrezkiak espekulatzaileen eskutan ustearen kontra gauden guztiok kalera ateratzen bagara, eta gure borondatea hori dela, eta gure prestutasun horren kontra borrokatzea dela argi esaten badegu, prozesu hau gelditu daitekeela.